zertarako badio du ordenagailu kuantiko batek? Zuetako askok eta askok egin didazue galdera hori azken aste hauetan kalean. Izan ere, IBM enpresak ordenagailu kuantiko bat Donostian jarriko duela jakin baitugu. 50 milioi eurotik gorako inbertsioa izango da. Teknologia kuantikoari esker, ordenagailu tradizional batek milioika urtean ebatziko duken problema bat ebaztea lor dezakegu. Hainbat arrodotan aplikatzen da. Adanoda, energia efizientzian, elektromugikortasunean, zibersegurtasunean, trafikoaren optimizazioan, sare elektrikoen kudeaketan edo medikuntzan. Munduan, 6 ordenagailu kuantiko daude bakarrik. Eta IBM-ek Donostiako EHU-ren kampusean jarriko duena horietako bat izango da. Horreda, zientziaren eta ezagutzaren hiria izateko helburuan aurrera egingo dugu. Ikerketan aritzen diren 6.000 lagunetik gora izango baititugu Donostian. Hau da, 1.000 biztanle bakoitzeko ia 30 ikertzaile. Era berean, IGIG geibea indartzea ere ekarriko du. Gaur egun, gure barne produktu gordinaren 3,6% osatzen du ardo horrek. Europan 2% da. Japonian 3,3%. Baina gure helburua 4 iristea da. Horrelako gertakizunei esker eta Bayer eta Biralgen konpainiak irira etorriko direla ere aintzat hartuta, Europan lehiakorragoak izango gera. Horrela lortuko dugu Donostia langabezia tasa txikiena duen hiriburua izatea estatu osoan. Baita biztanle bakoitzeko errenta handiena duena ere. Eta horrela, hiri honek aukerak sortuko ditu. Aukerak eta enplegua ere sortuko ditu.